Dê licença no caminho. Quem acredita dê as mãos e vamos embora, pois quem tropeça no primeiro desatino é pouca força na construção dessa história. Não adianta inventar outros caminhos, porque jamais vão conseguir nos convencer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem... Brasilen 72 milioi bat hektaria daude nekazaritza eta abeltzaintzarako erabil zitezkeenak. Lur eremu erraldoi horrekin nahiko esan beharko zen 200 milioi brasildarren beharrak asetzeko. Baita beste herri batzuetara elikagaiak esportatzeko ere. Hala ere, lurren kontzentrazio altuena daukan bigarren estatua da Brasil, Paraguairen ostean. Portugaldarren kolonizaziotik abiatzen da prozesu hau, non bertako biztanleei lurra lapurtu zieten. Gaur egun ere, jatorrizkoen, esklabu afrikarren eta brasilera lan egitera joandakoen ondorengoei lurra ukatzen zaie. Brasilen, gaur egun, 120.000 nekazari familia baino gehiago daude lurri gabe. Bitartean, landa asko erabili gabe edo azpierabilita daude, eta beste asko nekazal negoziorako erabiltzen ari dira. Kasu honetan, transnazionalek lurrak erabiltzen dituzte esportatzeko diren landare mota batzuk landatzeko. Soja, artoa eta azukre kanabera nagusiki. Lurrak kutsatuz, transgenikoen erabilpena zabalduz eta bizi aniztasuna gutxituz. Errealitate honen aurrean, MSTek nekazariak antolatzen eta mobilizatzen jarraitzen. A verdade amanhã triunfará. Não adianta inventar outros caminhos, porque jamais vão conseguir nos convencer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Capitalismo nunca foi de quem trabalha, nossos direitos só a luta faz valer. Brasilen egon garen askapenaren brigadakideok borroka hau gehiago ezagutzeko aukera izan dugu, baita latifundio baten okupazioan parte hartzeko ere. Aukeratutako fazenda Saco do Seu da, Mato Grosso do Zulen. 5.800 hektaria dauzka eta aspirabilita dago. Lurjabeek ez dute landatzen eta arrendatuta dago abeltzain baten ibiek bertan bazkatzeko. Edozein kasutan ere, elikagaiak ekoizteko baliagarriak diren milaka hektarea ez dira aprobetxatzen. Handi gertu, nekazari familia askok errepideen alboetan bizirauten duten bitartean. Brasilgo konstituzioak berak jasotzen du lurrek funtzio soziala bete behar dutela, eta horrela ez izatekotan, estatuak eskuratu behar dituela nekazal erreforma aplikatzeko. Hala ere, aurreko gobernuekin, baita Lula eta Dilma Rouseffen gobernuekin ere, nekazarientzat berreskuratutako lur zabalera minimoa da. Horregatik, MSTek funtzio soziala betetzen ez duten lur eremuak okupatzen jarraitzen du, Brasil osoan zehar. Errealitate iraungarri hau agerian usteko eta nekazal erreforma gauzatzea exigitzeko. Okupazio bat prestatzeak hilabeteak hartzen ditu. Hasieran, ikerketa juridikoa egiten da okupatzeko lur posibleei buruz. Eta hurrengo hilabetetan zehar antolatzen dira gainontzeko alderdi logistiko guztiak. Ostegun arratsalde batean, beste MSTko kideekin batera, okupazio egunera abiatu ginen busez. Bidetik geldialdiak egiten kide gehiago jasotzeko. Hala ere, segurtasun arrazoiengatik,
oso gutxik zekiten zein zen okupatzeko landa. Momentu batean, gure zutabea beste lekuetatik etorritako beste zutabe batzuekin batu zen. 3 autobus eta kotxe asko. Guztira 400 bat lagun. Gaueko ordu bat erdietan, sarreraren katearen kontrako kolpeen zarata entzun, eta jarraian pozo oihuak eta zuziria. Momentu hunkigarria benetan kapitalista baten jabetza pribatua apurtzea. Naiz eta zenbat denborarako izango den ez jakin. Jarraian, guztiok barrura eta autobusetan eta kotxetan eramandako gauzak deskargatzen hasi ginen. Koltsoiak, enborrak, lonak, elikagaiak, sukaldatzeko tresnak. Bi ordu lo egin, eta goizeko 5:00 lehenengo argiekin hasi zen barrakoien eraikuntza. Funtzioak nahiko ondo banatuta zeuden, eta 10 ordutan leku txiki hori itxuraz guztiz aldatuta zegoen. Kanpamendu errebelde eta duin baten itxura zeukan. MST-ko ikurrak puntu ezberdintan ikustea bazen ere aldaketaren seinale. Bizitzeko lekuak montatzen ziren aldi berean, kide batzuk beste funtzioetaz arduratzen ari ziren. Izan ere, MST-ren barruan arloka antolatzen dira. Batzuek, benbeineko komunak eraikitzen zituzten bitartean, beste batzuek janaria prestatzen zuten. Batzuek ur hornikuntza prestatzen zuten bitartean, beste batzuek irrati komunitarioa edo eta ekimen kulturalak martxan jartzen zituzten. Eta egin behar guztien artean, lehentasuna zeukana, segurtasuna. Horretarako, etengabeko zaintza txandak egiten genituen kanpamenduan geunden guztiok. Erasoak jasotzeko aukera erreala zen. Izan ere, fazendan milizia paramilitarrak egon bazeuden. Lehenengo gauean hurbiltzen saiatu ziren, baina vigilantzia postuak, sutondoak eta bidean topatu zituzten barrikadak ikustean, buelta ematea erabaki zuten. Ez ziren beraz berriro saiatu, baina paitegian okupazioagatiko salaketa jarri zuen lurjabeak. 5 egun egon ostean, kanpamendua utzi genuen. Ezen oraindik polizia militarra bertaratu, baina pailaren konporatzeko aginduarekin edozein momentutan agertzenen zain zeuden. Beste bataila bat lurra herriarentzat berreskuratzeko gerra luze honetan, non antolaketa, disiplina eta herri mobilizazioa ezinbestekoak diren. Horrela ulertzen dute eta horrela erakusten dute.